eta bueno, bi fase horiek hasteko prest. Lehen da bizi tofe egiten, ezta? Hori da, tofe ingo dugu. Hori da, baina txoi, osagaiak esan dut ikizuet lehen da bizi. Kafe deskafinatua, azukrea, esne gaina, arrautza gorringoa, arrautza osoa, vainilla, gallita, gelatina horri bat, eta gaztainen izozkia. Osagaiak esan dizkizuet, eta listo, Carlos, hasi lanean. Bai, azteko tofea martxan jarriko dugu. Bai. Eta gero urpitxin bat hemen. Hori da, bai. Eta hau martxan jarriko dugu, azukreakin. Bai. Orduan, hemen jozu mesedez sua, eta gero, bitarten jarriko dugu hemen gelatina horria hidratatzen. Erdi batekin nahiko? Osua, botako dugu. Osua, baina hola zatituta. Hori da, zatituta. Hori da. Hemen ez zaigu kabitzen osua eta horrela hobeto. Hori da. Bale, bitarten jongo gara esne gaia montatzen gerorako. Hori da. Sartuko duzu trabankuluan, ezta? Ekarri duzu makina berezi honetan. Hori da. Honek eskuz montatu beharren, honekin montatzen dugu. Bai. Eta lan aurrera zutzen digu pilo bat. Pilo bat, beharki bat. Hori da. Esne gaia jarriko dugu martxan. Hori da, zuk hori jarri martxan eta bitartien Ainuai kaldera bat. Oso, niemen segituko delanen. Egun hauetan argazki bitartez ikusi dugu nola jendetxea ze handia dan, hasiera batean zala borda bat, pixkanaka zuen gurasoak hasi zian, 2009an. Eta gero dena guztia bota, eta zu jarraitu. Bueno, izan zen, hasieran gu hasi ginen aurreneko urteetan pentsatu genuen orduan sagardotegik, orduan hasi ziren sagardotegik, eta bueno, bat zeuden ja asko, fama handia, eta pentsatu genuen gure hasieratan jartzea sagardotegi modun. Baina pixkanaka konturatu ginen, gu lana gehiago egiten genula betiko sukaldearekin. Orduan ama egoten zen eta Carlos amari laguntzen. Gero Carlos aurrexago izan zuen aukera honeak Gipuzkoara etortzeko eta ikasi zuen bi jatetxetan, bat Zuberoan eta beste Hartzaken, esango zuen bezala. Hori da, bai, kontatu zizkion horko esperientziak. Bai, hori da. Eta gero ja, bueltatu zen etxea, ja ekarrez bere sukaldea. Hori izan zen aldaketa handia gure etxerako, eta horra ziginen beste ibilbide bat hartzen bezala. Hor, pixkanaka, ziginen ja banketek eta lana gehiago izaten, baino jatetxea txikitu egin zitzaigun. Orduan, erabaki genuen aldaketa eta aldaketa handia. Sartze ginen proiektu batean oso handia, bildurra ere ematen zigun, eta postua oso altua zen. Gauza bat zinakazuen aseguratuta, eta gero hori dana bota eta berriz hasi eta neurriz eta tamainuz asko ze handi joa, ezta? Bai, doblatzen zen, espazioa bikoiztu egiten zen. Eta bueno, hori bigarren proiektu hori egin genuen orain dela 9 urte, eta gorko egunen daukagun beko komedorea, Carlosek aipatu duen bezala, eguneroko bazkariak eta karta ematen dugun txokoa, eta goiko pixua bodak ematen dugun. Bodak emateko. Oso kapazitate, espazio handiak. Da oso handia. Eta dauka bentaja asko, zeren eta dana saloi bat eta saloi baten dago dana, jangela eta dantzagela. Horrela gonbidatuek ez daukate beste txoko batera dantza egiteko juteko. Bertan ego izaten dira. Eta neurriz, eskontza bat gehienez eman lehike 200 eta 300 ondo lasai. Berez, jatetxea dago prestatuta 300 emateko ondo. Gorko gunen ez dira, hainbeste ezkontza, horako kopuru handik ez dira izaten. Eta, behintzat kapazitatea badauka. Bai, talde handi batzu, esaten baitare kongresu badala, bestia dala, hori gertatu ezkera kapazitatea hori badu. Eta bestela, eskontza bat nahiz da 200 izan daula, beste hainbeste leku dago dantzako, lasai ibiltzeko, eta hori dana. Bai, eta kanpoan ere jardinak baditu, eta hor ematen ditugu ezkontzetan koktelak. Sarrera. Aurten ere gainea hasi gea, bikote pare bat eskatu ziguten, han bertan zeremonia egitea. Bertan ezkontzeko aukera, ezta? Aurten, eta egin dugu ondo jarri, polita jarri, lako txalaparta egurrezko batzukin egin dugu, putzu bat, dekorazio
Inazio gure lagunak, Iruñeko lagun bat lagundu digu aldaketa apaintzen, bai. Eta pixkat jardinak euki dezala goxotasun hori, ezta? Bai. Azkenean nola dan, pentsatzen ez dakit baino, Amerikar pelikula guzti hau denak, azkenean pixkanaka, ontur horiek gerturatzen hasi da. Bai, eta orain hasi da modan jatetxeen bertan egitea, bueno, aspaldidanik dago moda hori, baina orain indartu egin da. Indartu egin da, gero eta gehiago, ezta? Eta hori, aukera horretan zuek entzazte prestatu, bai apaintzen, Inazioen eskulturan bitartez, hortxin ditu argazkitan batzuk, bat edo beste, eta gero, goxotzen, ez? Bai, gaina, entornoa da oso politia, hor dugu Sandonato, Urbasa, Handia, eta, bueno, eguna ona tokatzen balin bada, ikaragarrizko ondo. Gogoratzen naiz ez dakit, hirugarrengo egunean horrela alkarrekin jardun gehien ezaten, bueno, etxion ben balin badau, Sandonato Ermita hemen gainean, atziora aralor, eta nameneko herria, eta pixka situatu ginen, eta bueno, bisetik hasi dugu hori da. Kostaldekoa, barruko kontuak eta ikasteko, esplikazioak hola xene dugu dira. Hori da, bai. Bueno, pixka kasu ingo dio, hori da, bai. Bueno, berriro hemen gaude, hori da. Bitartenetan ez dakiz ze pasaban, hori ez dakiz ze pasaban. Eta igara, tofea egiten jarri dugu, azukekin karamelo pixkaten dugu, natakin esne gaina gehitu, esnea gehitu, irakin, deskafeinatua bota, sobretxua bota, hori da, bitarten mus bainilana jarri dugu egiten. Bai, hau da fase bat, ez da? Hori da, fase bat, tofia egiteko. Hori da. Esan dako zaugai guzti horienak, irakin eta liste. Hori da. Eta guan beste faseekin zaude hemen? Hori da, beste bigarren fasekin hemenago. Bai. Hemen ari gara arrautza montatzen, falta zait gauza importantea. Horein konturatzen naiz. Bainila, baina horintxe botako diogu. Hori da, ia montatuta dago. Hori da, hemen dezu, bai arrautza osua eta gorringo bat, ezta? Hori da, arrautza osua, gorringo bat, azukrea eta bainila. Ja, aktibatu da. Itzein da itzein, da guain ja badakiu nola joan behar lanian, ezta? Bai. Hori da. Hau martxan zaituko dugu. Bai. Hemen esne gaina arrotuta bakarrikan. Azukria ere badamaki? Ez, horrek ez du. Hor, esne gaina bakarrikan, ezta? Hori da, dena dauke arrautzak eta... Osondo. Hori da, eta postre hau gustuko du jendeak? Bai, adibidez, postre hau, Carlosek gaur ekarri duen postre hau, da aurten ezkontzetan eman dugun posterik gehiena saldu dana, ezta? Gehiena saldu dana. Eta gustora. Bai, beraiek aurrena egiten dute degustazio bat, eta bitxia izan da, baina aurten postre hau izan da arrakastatzuena. Begira. Bai, nahazten du, da postre bat gozoa, ez da enpala gozoa, jendea gustora jaten du. Eta bateratzen duzu, bakoitzai beria, ezta? Individualki, hori da. Eta gero, beran minekua horrela baldin bada, egiten da modelo bat, berdinekin, altura desberdinetan? Muñekorentzako jartzen dugu tarta bat. Izan daiteke txokolatezko tarta edo hojaldrezkoa. Argazkiak atzea, musu eman, ebaki, hori da, tradizioa, baina oraindikan ere jarraitzen da, ezta? Bai, gainea jendea disfrutatu egiten du, eta bakizu beti nori tokatuko zaion kezka hori, ez? Muñekuak, ezta? Bai. Eta musua, eta zea. Bai, jarraitzen da. Txalua jo, eta gorazkon berria. Gauza jundi aldatzen ere gero da muñekoetan batzutan gehiago, beste batzuk bai ikusten dana askotan ametaz, amonetaz akordatzen diela, muñekoaren inguruan, urtebetetzeak ere izaten dira. Loreak oparitu, laguntza izan dutelako beraiena, eta momentu askotan lotzen dute sentikorra, pixkat hori, pertsonalizatuta. Eta hori dena musikaren bidez. Beraiek aukeratuta. Beraiek aukeratzen dute, baina beti gonbidatu eta begiratuz. Pertsonalizatu egiten dute, muñeko bakoitza, doa kanta bakoitzakin eta erramu bakoitza bere kantarekin. Esan nahia ezberdinekin. Bai. Ondo oten da. Gauzak aldatzen ari dira asko. Hori da, ondo. Berezek azengo dira. Oso ondo. Bale, beste pausua. Hemen naztu duzu, arrotu dituzun arrautzak. Hori da, bai. Arrotoko arrautzak eta nata eta arrautzari gehitu diot gelatinaren horria. Hori da, bai. Dena naztu eta listo, prest dago. Tofea.
Hortan zein berdeu, ja platereratu? Nire zuten nien. Bai, listo, da mentxan. Gaur ez eta aztiik ekiz eta zapia jartziko ere. Hori da, ze? Jarriko diogu tofea. Hau zizaten da epelian, o ostutare ondo, ez da? Ostuta, Ostuta, bai, hori da. Baina, bueno, ez du garrantzirik eta Ez, jarriko pixka diogu. zeiton osten da, Hori da. Hain kantitate pixka honekin. Zu zaila honaino, Zu goxua beti, goxokia baita eto feskuak eta. Guai, galleta jarriko diogu. Hori galleta, ba, bueno, Pixka bat. hori da zeuk egiten duzu etxean, Hori ez da. da? Bai, galleta egiten dugu gurina, almendra, geho azukrea, Bai, kakao pixka bat, irina Bai. pixka bat, dana gurinan dabizi urtu, gero dana nastu, bai, hori zea volkana bezala egin, gurina hori da. zaurtuta, Urtuta, eta gero nahastu, xabola bat egin, ez da? hori da, gero olako harriko eskorrak egin, Bai. labean sartu, onda 50 gradotara hogei bat Plaka bat minuto, nola hori da, zabal txabala, egin hori da. bai. Eta, Eta gero, 50 gradu, zema demora? hogei minuto gutxi era Hori bera. da, bai, arki. Eta gero Claro. atera ostu eta txikitu, zure izun bezala, Hori da. txiki egin da, zatilak eta holaxen, ez da? Hori da. Etxien egindako galleta, Hori da. arki da. Eta guain ingo dugu, Bai, ja, gutxi geratzen zaigu, jarrik dizkiogu bi hiru puntxu, bai, vainillazko musarena, hori da. azkeneko tokia, ja, izozkia. Gaztainaren izozkia. Gaztainaren izozkia. Bai, Hori da, ez dakit, lehenengo eguna zan, astelena, asteartea segunetan izan zen, orduan egin ginen baita ere beste helatu bat. Hori da, nola egin zen helatua ikasi genuen, eta gero izozgailura eraman, eta gaurko honetan, ura gogoratuaz, nola egin dezu? Hori da. Hori da. helatu Bazen hau hartuta pixkat? egin dugu esnea eta esne gaina egosi, gero beste toki baten gaztaina egosi, Uretan, uretan, ura bakarrik, ura bakarrik azukregia gabe ez ezer gabe. Vale. Eta gero gehitzen dugu, Azalda guztia nola, otana ez, zurituta, zurikuta, zurituta, eta hola xin egosi, bai? hori da, egosi, eta gero beste horako Ontzi batean. ontzi baten jartzen dugu gorringoa eta azukrea, Bai. horiek montatzen Bai. jartzen Ontzi ditugu, montatu zuen hori da, bezala, konponsoa horrek, bai. daudenean, botatzen diogu esnea eta esne gaia irekitzen denean botatzen diogu, Irakin, izan beruan hotzian. Hotzian. Hotziak irakin da ostu. hotzian pixka bat erretiratu, Hori da. eta gero orduan botatzen diogu. Botatzen diogu, gero berriro jartzen dugu 85 gradu arte ailatu arte, Bai, eta erretiratu egiten dugu. Hori da. Gero trituratzen dugu gaztainarekin, bai. kolatu, eta listo. ozailura. Osailura eraman. Hori da. Erki da, listo. Eta ben jarriko dugu, Bai. helatu hori, hementxe bertan. Probatzeko. Gautuko dugu, Hori da. berriro. Bai. Hemen hau da. Erki, ze polita, Bai. Polita eta goxoa. Goxoa. Bai. Goxoa ontsi izango dira porrotu ondoren. Esango dezuzuk egia da. Erki da. Eta hori da. Listo gure da, gaurko hoxe, postea. Ze polita. Bueno, polita bai, eta goxoa, oantxe izango izen, banator. Gure xefaren azken ukituak, azukrea eta ura egozi eta kolorea eman. Esne gaina bota eta irakin. Eta deskafinatua gehitu. Arrautza osoa eta gorringoa, azukrea eta vainillaz harrotu. Ondoren gelatina gehitu. Esne gaina harrotu. Eta biak bat egin. Aurkezterakoan, kafe tofea ipini, gainean txokolatezko galleta txikituta, vainilla musa eta gainean gaztain izozkia.